Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, hemen liburu asko ikusten ditu nik aurrean, baina arrosarik ez, Atzoko San Jordi ospakizuna, ez da Tolosara iritsi, dirudienez? Tolosara ez, baina arabar bat Bartzelonara iritsi da, eta ondo iritsi ere. Eva Garzia Saientze urturik Gasteizarra, San Jordiko protagonista nagusietako bat izan zen atzo. Bere liburua, El Ángel de la Ciudad, 2023ko fikziozko lanik saldonetako bat izan baita. Kraken bildumaren 5. liburua da. Liburu saltzaile antikuarioen liga Veneziako palatzo batean elkartzen da, baina eraikinak su hartzen du. Gonbidatuen gorpuak denak Krakenen ezagunak ez dira hondakinen artean agertzen. Recordar el ayer cuando todo en Venecia me hablaba de amor. Ante mi soledad, en el atardecer, tu lejano recuerdo me viene a buscar. Qué callada quietud, Venezia, Rialtoko zubia, Ako Alta liburu den da. Ziur nago idazlearen zaleek liburu irakurri eta ara joan nahiko dutela. Bisita ezatela Usata bai Marco Polo liburu den da, Santa Margarita zonaldean. Izan ere, zenbagailu bat jarri dute, turismoaren eragina zenbatzeko. Zenbagailuak hirian erabilgarri dauden oheak zehazten ditu. Eta atzo, 48.500 eta 89.000ko zifrara iritsi zen. Azken datuen arabera, Venezian 49.365 biztanle bizi dira. Bera ziaia hoteletan oheak biztanleak baino gehiago dira. Hori da hori, hiri bat suntsitzea turismoaren izanean. Dejar fuera a los refugiados de guerra, me da igual cuánta pasta traen en su cartera. Se pueden meter su dinero por donde les quema. Y que se sepa que todos los que vienen por aquí de vacaciones vienen de países ricos que han saqueado naciones y ahora nos mandan sus guiris en busca del fiestón. Por eso los grito, guiri, you are not welcome. Go, guiri, go, go, guiri, go home. Por eso te repito, guiri, you are not welcome. 2008an hirian geratzen ziren tokiko biztanleak zenbatzen hasi zirenean, hirigune historikoan bizi ziren bizilagunak 60.000 baino gehiago ziren, eta eskuragarri zauden oheak edo hoteletako plazak 12.000. Orain ikusten duguna baino 4 aldiz txikiagoa. Gentrifikazioak agertoki berriak diseinatu ditu, leku gehiago turismorako eta gutxiago herriarentzat. Veneziako kasuan, kanpoaldera edo zuzenean herrialdeko beste leku batzuetara bizitzera behartuta daude veneziarrak. Arazo horri buelta emateko neurri ugari ezarri ditu Luigi Brugnano Veneziako alkateak, baina uste dut isun eta arau berrien ordez bizitzeko modua aldatu behar dugula. Paradigma aldaketa guztiz beharrezko baita. Zaintzak erdigunera jartza, hori aldarrikatzen du saio honetan asko maite dugun italiar batek. Zorionak, Federici. Gaurko egunez jaio zen Silvia Federici Parman, Italian irakaslea, aktivista, nekaezina eta mugimendu feministaren erreferente den pentsalaria. Federicik bizitza osoa darama kapitalismoa eta ugalketa lana aztertzen. Prostituzioaz, sorginetaz, sozialismoaz, arkitektura feministaz, zaintza ardatz hartuta alor ugari landu ditu Federicik. Horregatik hitz batzuk lapurtu dizkiogu. Uste dut gaur egun edozein borroka motak funtsezko bi alderdi dituela. Bat erresistentziarena da. Ez esatea protesta egitea, baina ez esatea ez da nahikoa. Ez dugu mundua aldatuko soilik aurka eginez. Beste gizarte bat eraiki behar dugu. Aurkakotzarekin batera bizitza ekoizteko modu guztiak eraikitzeko eta berreraikitzeko prozesu bat egin behar da egunero.
Yo no camelo perfume de Nina Ricci, soy más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco, deja de poner impedimentos, deja de ser una... Feministatzat mozorrotzen diren jarrera matxista eta errezistekin kontu zibiltzeko erakutsi dugu Federicik. Izan ere, horixe da egungo feminismoaren mehatxuetako bat. Troiako zaldia bezala, aliatu jantziarekin mozorrotuta, etxera nuño sartu zaizkigula. Milaka urte pasa dira eta Troiako zaldiaren analogia erabiltzen jarraituko dugu. Kondairak dionez Kristo horreko 1124 urteko apirilaren 24an, hau da, gaurko egunez, 10 urte luzeko setioaren ondoren, beren morala ahuldu eta beren lerroetan beheraldi izugarriak eragin ondoren, greziarrak Troia mendera ezinean sartu ziren zurezko zaldi batean. Gertaera mitiko edo historiko honi buruzko lehen kontakizunak literaturan aurkitzen ditu, zehazki Homeroren Odisean. Muchachas, muchachos, trabajar noche y día. Hay que construir un caballo de Troya, puede que esta sea la última salida. Y habrá que abrir las ciudades y con ellas nuestro corazón. Quiero que te pongas tus mejores luces, mi amor, para el próximo concierto. Nadie quiere vivir encerrado, pero hay una explicación. Espartako errege Menelaoren emazte Helena baitu ondoren, Espartarrek liga bat osatu zuten Greziako beste hiri batzuekin Troiari eraso egin eta bere erregina erreskatatzeko. Homeroren arabera, flota inbaditzailea 1000 untzik baino gehiago osatzen zuten, udan Troia setiatzen zutenak. Baina 10 urteko setioaren ondoren hiria greziar heroi batek Ulisesek asmatutako engainu baten bidez baino ezin izan zuen hartu. Troia behingoz hartu ahal izateko zurezko zaldi handi bat asmatu zuen, non gerlari talde hautatu bat sartu zuen. Troiarrei sinestarazi zieten heleniarrek gatazka zenezkaturik Troiatik alde egin eta etxera itzuli zirela. Eta itsasaldi on bat izateko, itsasertzean opari bat utzi zutela jainkoentzat. Troiarrek hirian sartu zuten zurezko zaldi erraldoi bat. Gauez, gerraren amaiera ospatzeko egiten ari ziren ospakizunak aprobetxatuz, heleniarrak zalditik irten eta hiriko ateak ireki zituzten armadari sartzen uzteko. Gainerakoa, historia da. To send my memories of the Trojan horse. I sense the fault in your heart that holds no guarantees. Oh, I should give you everything just so you own my penny sleeves. Alare askok esaten dute zaldiura etzela inoiz existitu eta ezpaita arrastorik aurkitu. Baizera. Eta asko uste dute gizaki atzela inoiz argira iritsi, eta asko uste dute Hubble teleskopiaren argazkiak Photoshop hutsa direla. Bai, asko gustatzen zaizkigu teoria konspiranoikoak. Baino Hubble esan dezu? Bai. Gaurko egunez jaurti zuten espaziora. NASA eta Europear Espazio Agentziak elkarlanean, 1980ko apirilaren 24ean, makroteleskopio bat jaurti zuten espazioaren argazkiak egiteko. 'Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. 'Cause you're a sky. Eta ospatzeko NASA eta ESAren astronomoak Hubble espazio teleskopioaren argazki berri bat argitaratu dute. NGC 1333 izarren formakuntza. Nebulosa hori Perseoren molekula hodeian dago eta 960 argi urteko distantziara dago. Gutxi gora bera, oso gutxi gora bera. Perseo, jainko greziarra, Troiako zaliaren kontori bezala, dena lotuta ikusten inugo. Dena lotuta. Ez gea jungo ez Greziara eta ez da espaziora ere, baina bideia txiki bat egingo dugu, Argentinara zehazki. Hango hauteskundeen testenguruan kokatuko bai gaitu Marcos Tedin uriburu argentinarrak. Eta arbola jaialdia, zuaitzen kultura ospatzen duen jaialdia ezagutuko dugu Mikel Artxankok dena kontatuko dugu. Eta Eneko Gartziarekin edo Albina Estardastekin LGTBIQ+ kolektiboaren inguruan ere arituko gara. Gauzasko kontatzeko hurrengo 2 orduetan. Apirilako 24 ditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete.
Zuekin jaun Andreok, June Romatet Ibarguren, arratsaldeon. Atxaldeon. Zuekin jaun Andreok, Goiuri Ezeiz Arandia Astelenon. Arratsaldeon. Eta zuekin izketan ari dena Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 572 du, apirilak 24, arratsaldeak 4 eta 16, edo besan da 16 izango dira, hemendik 2 segundutara. Wait a minute, wait a second, oraintxe, 16 dira, eta gu bagoaz aurrera. Naiz irratian zarete, bigarren kafean, eta esan dako aurrengo 2 orduetan, hementxe izango gara, zuekin gozatzeko asmoz, ongitorri. Bizitzeko gogoa Raimundo Elkanastero eta Laguera, eta tira bide batez duela ordutxo batzuk gaur bertan eguneratu berri dugun naiz irratiko 50 zerrendatik hartu dugun kantua. Norbaitek antzemango zuen akaso melodia hau ezaguna egiten zaiola, Ganas de vivir kantuaren moldaketa euskara erakarri dute Raimundo Elkanasterok eta konpainiak, eta hortxe bizitzeko gogoa bide batez ematzazu buelta bat. Gure naiz irratiko 50 zerrendatik hor baditugu, dagoeneko posizioari heltzen ari direnak, eta bestetik, gaur bertan heldu direnak, The Curen Boys Don't Cry, edo, esaterako, Eiderren betidanik. Eta gironetan abiatuko dugu horko maite duten tartea, June Romatet Ibargurenek kontatzen badigu zein den bere maite duta. Neria da maite ez duten zerbait, eta da, maite dut pelikulek ematen izkizutenean sorpresa txikiak, baino ez dut maite azken aldian oso modan jarri dena kredituak ondoren beste klip txiki bat jartzearena, ez dut maite bigarren klipa dagoenean. Ze bigarren klip hori izaten da kredito luze guztioiek pasa eta gero, eta, klaro, geratzetzea pelikulan zai, ea benetan pasako den, edo ez den pasako, atzo pasazitzaidan nire bikoteakin junintzen pelikula bat ikustea, eta, bigarren klip lehenengo klipa egon zen, eta bigarrenanik azkar batean bilatu nun sare sozialetan, ea bazegon edo ez, ja, hor gehatzeko, baina, klaro, egon ginenan, ezakizen bat denbora pasatzen kreditoak ikusteko. Bazenekien bazegoela? Bai, sare sozialetan aurkitu nulako, justo momentuan, baino 10 segunduko klip bat ikusteko, kredito guzti horiek ikustea, ez dut maite. Momento
Eta zure maite dut zein dago, Juri? Ba, begiranik, kontatu nuen behin, irratsaio honetan, maite nuela, baztegitez, norbaitekin bizi bazara, pixukideren batekin, edo lagunekin, ba, norbait dutxara sartzen denean, eta ondoan beste laguna geratzen denean kontu kontari. Eta hori egiteko ohitura nuen nik nire pixuke izan dako lagun batekin, hau da, ba, ni sartzen nintzen dutxara, eta bitartean bera ondoan esiritzen zen, eta gauza kontatzen zizkidan, ni dutxatzen nintzen bitartean, edo alderantziz. Orain ez gara elkarrekin bizi, baina asteburu pasa joan gara elkarrekin kuadriakoak, eta barratsalde batean esan nuen, dutxara noa, eta lagun honek esan zuen. Zurekin... Lagun dizut. Bai, zurekin jugo naiz. Gertatzen dena da, kasu honetan, eta ez dut uste asartuko danik, nire lagun hori aurdun dago. Eta orduan, bapatean elkartu ginen, 4 emakume, komunean, bera dutxatzen zen bitartean, bera ari zitzaigulako erakusten nola aldatu zaion gorputza. Eta orduan, ari ginen, horrela, ez dakit, 6 begi, berari begira, eta berak azaltzen zen, begira orain, hemen azalak, nahiko gogor daukat, hori, titiak horrela, edo beste zera horrela, eta aritu ginen, hor, ez dakit, artelan bat izango balitzezela, aztertzen bere gorputz aurdun hori nola ze polita eta zein ederra dagoen orain, eta oso une politero ditu zitzaidan, eta gero kontari harritu ginen. Ze ona, hausego Juriren maite duta, eta nik ere bota beharko dizueten erea. Nik maite dut, tarteka bada ere gusto eragontzaren inguruetara, tokietara, testu inguruetara itzultzea. Urteak egin nituen, 11 bat urte, udarak arraun estropaden giroan igarotzen, satari lanetan egiten nituen arraun ligako, horixe, 18-22 bat estropada, astebururo. Urte batzuk badira, ez dutala lan hori egiten, eta asteburu honetan egokitu zait nazioarteko banku mugikorreko estropada orkestea horion, goizetik enan plazan talden orkezpena egin, ondoren estropada, sari banaketak, Patxi Sarasua hundiari omenaldia, senide guztiakan zituela, eta bar, egun polita izan zen, baina batez ere izan zen, jende askorekin berriz ere topatzeko eguna, epaiekin, arraunlariekin, entrenatzaiekin, klubaren ingurukoekin, arraunzaleekin, jende askorekin, eta egia esan, bai oso estimatuta sentitu nintzen, oso maitatuta, eta oso egun politi izan zen, Orion pasatakoa, beraz, hori maite dut, ez tarteka horrelako itzulera bidai horiek egitea, galdetu zidan epaile batek, lagun batek, eta ez aldek faltan botatzen hau, bida, ikara herri gustora hemen, eta zoragarri, eta jendearen goxotasun da maitasun hori sentitzen, eta oso ondo, faltan, ez dakit, itzuleratxo horiek kolperako balin badira ere, egun baterako baldin badira ere, edarrak dira, eta nik egun edarra pasan nun, eta baina maite dut, hori joko herrian ere badaukatulako, ez dakit, goxotasun puntu bat orokorrean, denbora de jente pasadu goza dela eta beste, piraguarekin ere ordu asko, eta gustatzen zaian herria da, eta gustora egon nintzen horiok irabazi zituen bi estropadak, emakumezkotan, gizonezkotan, eta uste dute eurak behintzat festa giroan gustora ibili direla asteburuan, eta atzo biharamun majoarekin ibiliko zirela larunbatekoa ospatu ostean. Eta mendik agurtu gaituzte, Lomiziak esan du arratsaldeon, aspaldiko, idatzi dizu, aspaldiko, baina besterik ez diguzu kontatu, Lomizia ondo altzara, bizi altzara, zein da zure maite duta, Gorkak esan digu, nire maite duta da lagunak egotea beti saiatzen lagunak egiteko, ze zaia jendeakin elkartzeko. Barkaia zure Gorka, uste dut, berri irakurri behar dudala, ze... Iepango Juri laguntzea zu. Beti ari dela saiatzen lagunak egiten, eta ze zaia den jendeakin elkartzea. Pentsatzen dut agian, ezagite esango duela, ez? Adin batetik aurrea zailagoa dela lagunekin elkartzea, edo zailagoa dela jendea ezagutu eta pertsona edo ezagun horiek lagun bilakatzea. Uste dut hortik doala, ze noizbait horrelako eta zaritu gara. Bai, Gorka, bai ez tatu guztu, baietz ote den. Ni joaten naiz, Gorkaren mezuak irakurtzea hola,
Braun, frenorik gabe, eta gero konturatzen naiz, iepa, Gorkak ere idatzi frenorik gabe idatzi duela, eta batzutan kosta egiten zaite Gorka, zure esaldia koma gabe idazteko joera hau harrapatzea, baina Goiurik beste habilidade baba du bai, nik ez dauka gana eta segiton ulertzen ditu. Gaztetasuna. Ulertzen hasi hor konpon Txikitatik batera petardoekin kalera Kaixak hasi eta gu ezin heldu etxera Zezenak harrapando así que dale don dale Así que dale don dale, dale don dale Egun hau itzarri tragos en el jaizal Así que dale don dale, dale li don dale Bai, gora Goiuri. Zuziko txikianiko ibarrauzko Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz Mafrenazten dala jakintasunean da zasko Wow, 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 zuziria piztu do Zuziko txikianiko ibarrauzko Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz Mafrenazten dala jakintasunean da zasko Txepengo degun orazoa zu Jezalen parranda oaxeremos kortu Urekin belduzu txiki urlagu Askalos tien niño kristona julaiu Kalimocho cerveza, buruan puti vuelta Etxetik irteneta, etzinator de vuelta Zerruan atazko, gainetik txiri vuelta Elitan ibarra eskalo kartzaz haueteta Entzute su versión, hoy nace el más cabrón Esto zu ulertzen, así que hor konpon Txikitatik batera petardoekin kalera Kaixak hasi eta gu ezin heldu etxera Zezenak harrapando, así que dale don dale Así que dale don dale, dale don dale Egun hau itzarri tragos en el jaizal Así que dale don dale, dale li don dale Wow, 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 zuziria piztu do Zuziko txikianiko ibarrauzko Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz Mafrenazten dala jakintasunean da zasko Wow, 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 zuziria piztu do Zuziko txikianiko Bueno, Lomiziak esan digun maite dut asko dituela, elukela jakingo nondik hasi. Ara, hori bai aitzakia, Volumena igota martxan jartzen gare Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Volumena igota martxan jartzen gare Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude Etxepengo dugu nore zuazu Jezalen parranda oaxerimos kortu Gurekin belduzu txiki urlagu Askalos tien niño kristona julai Jaja, bai, aitzakiak maite ditut. Hori beste kontua da. Hori bai, Iker Laroak dion bezala aitzakiari gezurrak dario eta ez dakit. Oso txukunari zaren Lomizia, baina tira, onartuko du, aitzakia maite dute modura. Arratsaleko 4:28 minutu, eta gu bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Maileguan hartuta ikusten kusi nahi dutena egin dutena poesiak hiltzen ari dira oitzen ari dira itzlarien itzutxetara narratzaileak ez dira inoiz emerke izan Naturarekin harremana geroz eta urrunagoa du gure gizarteak, geroz eta gutxiago jotzen dugu mendira eta hirietan zentratzen dugu gure begirada. Ostoen erortzearen inguruan abesten dugu gure asfaltuzko kaleetan, basoetako zuhaitzetatik egindako paperetan idazten ditugu mendira joateko planak eta bertara joatean geroz eta gutxiago zaintzen ditugu mendiak. Mendiek, kostoek eta batez ere zuhaitzek gure ganduten eragina nabarmena dela diote zientzialari askok eta gure osasunari, ongizateari eta gure biziraupenari estuki lotutako ondaretzat hartzen dituzte. Horregatik, Labea Arte, Zientzia eta Natura Laborategiak arbola jaialdia jarriko du martxan bihar, Antartika Kultur Container, Foresna Zurgaia eta beste hainbat erakunderekin batera. Malkoetan busti nintzenekoak, la mila banintzena basoan. Egitarauak 70 jarduera inguru ditu, eta horien artean daude ikuskizunak, hitzaldiak, erakusketak eta zuhaitz pedagogiako ibilbideak ere. Iruñean egingo den jaialdian herrialde askotako parte hartzaileak izango dira. Kataluniakoak, frantsesak, brasildarrak eta bar. Basoetan murgilduko dira bertaratzen direnak eta gaur gu ere arbola artean sartuko gara Mikel Artxakorekin Antartika Kultur Kontainerreko zuzendariarekin. Arratsalde on eta ongi etorri Mikel.
Kaixo, arrataldean bai, Juri. Bueno, lehenik eta behin galdetu nahi nizun, hau irakurri danez lehen edizioa izango da, nondik sortu da proiektua handi hau? Bueno, bai, lehenengo edizioa izango da, eta, gehien bat, labea elkartearen ideia da, egitasmo hau, eta gero zuk esan duzun bezala, beste elkarteekin elkartuta, Antartika Kultur Container, parte hartzailea izena, eta gero ere Berdezia, eta Farandula elkartea, Piparrika, Herri Baratza, Innova Cultural, hainbeste elkarte eta enpresa ere parte hartzen duten jaialdia da. Zergatik edo nondikan, labea gehien bat bilatzen duena da pixka bat hurbiltzea natura eta gehien bat zuhaitzen kulturara, eta, pixkat hori ez bakarrik natura horregotea, baizik eta modu desberdinetan elkartzea, sentitzea, gehien bat ere artea eta sorkuntzaren bitartez, eta horren inguruan, jaialdi honetan hainbeste ekitaldi eta proposamen izango ditugu. Aipatu duzun gerturatze hori, azkenean artearen bidez zientzia agian errazago eraman daiteke gizartearen gana, edo sozializatzeko modu on bat izan daiteke. Horregatik dira hitzaldi ez gain, hainbat erakusketa eta horrelakoak antolatutakoak. Bai, azken finean, gu pizka bat hemen bilatzen ditugun helburuak beste modu desberdinetan ere badaude elkarte eta pertsona asko bideratzen dituztenak, ez, baino behar bada gehiago zientziaren bitartez eta beste modu desberdinetan, ez, baino gu pizkat hemen bilatzen duguna da sorkuntza, innovazioa ere oso garrantzitsua da, eta artista moduan ere gauza ezberdinak egongo dira, antzerkia, dantza, argazki erakusketak, zinea, eta hainbeste gauza, adibidez, Antartika Kultur Containerren egingo den ekitaldi bat izango da plantadania. Plantadania zer da? Balkoietan, kasu honetan kale nagusian, bultzatuko duguna da nola balkoietan jartzen diren landareak izan daiteke hain garrantzitsua ez bakarrik politak direlako edo ornamental arrazoiengatik, baizik eta ekosistema baten barruan landareak eta zuhaitzak hain garrantzitsuak direlako, ezta? Ez hain garrantzitsuak, eske azken finean garrantzitsuena dira. Eta, jaialdiaren barruan egingo dena pixka bat da bultzatu honen garrantzia, eta ez hori bakarrik, pixka bat ere kontagio moduan, ezta? Beste balkoiak eta beste jendea ere gauz berdinak egiteko, eta oso garrantzitsua ere da guretzako komunitario bizimodua, ezta? Gu azken finean egingo ditugun jaiak ekitaldi guztiak kale nagusian egingo dira, eta hau ez da kasualitatea. Hau da, bilatu delako pixka bat hurbiltasunean lan egitea, ere bultzatu nahi dugun hori, ezta? Auzokideekin lan egitean, hurbiltasunean, eta inguru giroa errespetatzeko ere hain garrantzitsua dena. Eta gero ere, guretzako ere oso garrantzitsua da aldarrikatzea ez bakarrik herrietan edo mendian garrantzitsua dela bultzatzea natura, baizik eta ere hirietan ere, ezta? Inkluso animali eta insektu bat askoentzako hiria izan daiteke ere leku oso aproposa, inkluso batzutan aproposagoa, ezta? Eta azken finean mendian, badakigu denok nekazaritzan hainbeste gauza botatzen direla, eta hirian ere
lekua proposa izan daitekela animali eta hainbat insektuentzako. Gainera, nik irakurri izan dudanaren gatik, azken aldian geroz eta berdegune gutxiago daude hirietan, baina beharrezkoak dira, ezta, bai temperaturarentzat, bai itzalaren aldetik, guretzat ere beharrezkoak dira, ezta? Bai, hori ere aldarrikatzen dugu, ezta, transizio ekosozialaren garaian gaude eta gero eta gehiago ikusten dira gure osasunarekin harremana hori bilatzen, ezta, ongizatekoarekin ere, biziraupenarekin estu lotuta dagoen ondare gisa aldarrikatzen dugu, eta, testu inguru honetan, gizartea zuhaitzen mundura hurbiltzen den arabera, gure kasuan artearen eta zientziaren artenko aliantza hori sortzen, oso garrantzitsua da, eta bai, zuk esan duzun bezala, irian geroz eta egitasmo interesgarriagoak daude, egia esan da, Iruña da, hiri bat, zuhaitza eta landarearen aldetik nahiko ongi bizitzen dugu eta lan nahiko ona egiten da orokorrean, baina gu aldarrikatzen duguna da pixka bat kultura bat eta beste lekuetan ere horrelakoak bultzatzeko. Eta, aldarrikapen guzti horiek egitarau luze batera eraman dituzue. Hasteko adibidez, bihar ze ikusteko aukera izango dute bihar hasten da eta jaialdia? Bai, bihar hasten da, 25, apiriako 25 eta 30 arte izango da. Eta, adibidez bihar Kondestable jauregian ikus dezakegu mistura lau erakusketa, eta ere Fossil Plastics alegiazko enborrak Martin Etxauri aka egindako erakusketa. Bi erakusketa hauek egongo dira egun guztietan 30 arte. Eta gero ere, astean zehar gauza desberdinak eta ekitaldi desberdinak egongo dira, adibidez apirilak 26an, ja aste azkenean, Barranqueadores y Cablistas del Irati, hau da Eugenio Monesma egindako audiovisual bat, eta, hau, 5 eta 45etan izango da hor Kondestable jauregian. Gero ja, apirilako 27an, ibilaldi bat egongo da zuhaitz pedagogiako bide zidorrak. Eta kasu honetan Antartika Kultur Kontarrinetik aterako da, arratsaldeko 5etan, eta Iruñerri inguruan egindako bide zidorra bat izango da. Gero ja, apirilako 28an, eta ja asteburuan sartuta, hitzaldi batzuk egongo dira, Bosques algo más, goizeko 9etan, beste inguru giro bat Lorategitik hiri basora, arratsaldeko 5etan, plantadania instalazioa, hasiko da lehen aipatu duguna, balkoietan egingo dena, hasiko da apirilako 28an arratsaldeko 7etan, hor Antartika Kultur Kontainerren, eta gero ere, aipatu nahi dut, egun hauetan egongo den baso mugikorra, hau da Reimik, txirrindula batekin egingo duen, egitasmo bat da, eta hasiko da arratsaldeko 7etan, ere hasiko da kale nagusiko inguru horretan, baina Iruñerritik mugituko da, eta nahi duguna da txirrindula handi batek bidez baso mugikor bat proposatu edo eskaini. Gero ja, apirilako 29an, larunbata,
ibilaldi bat egongo da ere zuhaitz pedagogiko bidezidorra, eta kasu honetan kale nagusian ere hasiko da, baina gero ere ibai ertzera jaitsiko gara. Dantza larun batean ordu batetan zuhaitza batekin itzaldia, Roach elea egindako dantza proposamena. Gero larun batean ere 5 Kondestable Jauregian bideo itzaldia izango da, 3 audiovisual sorkuntzekin. Arratsaldeko 7 performance bat izango da Azkona Tolosa egindakoa Kondestable Jauregian, eta ere bukatzeko eguna dantzarekin bukatuko dugu Luciana Croato artistas inflamablesekin egindako performance dantza bat izango da Piparrika Iribaratan. Eta bukatzeko igandean mistura txiki bat egingo dugu arratsaldeko 5 ere Piparrika Iribaratan. Ikusi danez, egitaraua jende askorengana zuzendutakoa da, oso zabala da egitaraua, eta aurrentzat ere prestatu dezute zertxo bait, ezta? Bai, hori da, gehien bat izango litzeke igandean azkeneko ekitaldi hau, mistura txiki, hau da, umeak, 7 urtetik 11 urtera apuntatu daitezke, eta hurbiltzeko ere naturaren pixka bat ikasteko tailer bat izango da. Eta, izen asko daude erakusketa, hitzaldi eta horien artean, herrialde ezberdinetako eta nazioarteko jendea da, ezta? Bai, horrela da, Brasiletik, Portugaletik, Euskal Herriko beste puntuetatik ere, bai Donosti, Bilbo, Bartzelonako jendea, Cecilia Malik adibidez poloniarra, egia esan da leku desberdineko artistak, eta, sorte handia ere izango dugu beraiekin parte hartzeko. Eta ni bai, aipatu beharrekoa dela edo iruditzen zait, gaur, aipatzen nahi da bihar egingo dela jaialdi hau Iruñan, baina aurrera begira ere beste data batzuk ere badituzu, ez da? Bai, hori da, ez bakarrik hemen Iruñan, gero maiatan jarraituko dugu beste lekuetan egiten ekitaldi ezberdinak, ez bakarrik Iruñan, eta adibidez, Tafalla, Valle de Arte, Esteribar, Monreal, Unzue, eta leku desberdinetan izango dira, gehien bat maiatan zehar. Bai Iruñan inguruan zaudeten guztiontzat, edo Iruñara gerturatu nahi duzuen guztiontzat proposamen zabal bat daukazue hemen, Arbola jaialdia, eta, Mikel, zuri eskerrik asko hau guztia azaltzeagatik, espero dena ondo aterako dela bihartik aurrera, eta hori, arratsaldeon, eskerrik asko. Oso ongi goiuri arratsaldeon eta eskerrik asko zuri bai. Urrenera arte, egongo gara urrengoan, eta ea kafea aurrez aurre hartzeko aukera daukagun. Oso ongi, mina esker bai, mina arte. Somebody say you got a new friend. Will she love you better than I can? There's a big red sky over my top. Pasaden astean bigarren kafean aipatu genuen agian cover gehien gustatzen zitzaizkigun coverren zerrendatxo bat egingo genuela, ze batzuetan abestiak norbaitek hartu eta moldatu egiten dituenean originalak baino hobeak izaten dira. Eta
Oraindik ez dugu egin, ze bigarren kafeko lankideen artean zerrenda osatu nahi dugu, gu entzulei galdetu nahi diegu, eta gero zuen ekarpenak dauzkagunean osatuko dugu erreportaje polit bat, baina bitartean nik nire ekarpena egin nahi nuen, eta hoxe, aitzaki hau baliatu dut Merina Grisek egin duen Dancing on My Own abestiaren bertsio hau entzuteko, ze Robinena asko gustatzen zait, baina Merina Grisena hau bereziki polita da. It's gonna stay all night. So straight, so wild light. See letters and broken bottles, spinning around in circles. Yeah, I know it's too bad, but it's gonna see it from myself. I'm in the corner, watching the music. Oh, I'm right over here, why can't you see me? Oh, Arratsaleko 5 izateko 13 minutu eta gu aurreragoaz esan dizuegu lehen gaur bidaiak ere egingo genituela, gerosiago Argentinara joango garela, baina orain iraganean eta geografian bietan bidaiatzeko proposamena dakartzu da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. A falling star fell from your heart and landed in my arms. I screamed aloud as it tore through them, and now it's left me blind. The stars and moon, they have all been blown out. You left me in the dark. Aipatu dugun bezala, Kondairak dio, Kristo aurreko 1124. urteko apirilaren 24ean, hau da, gaurko egunez, Greziarrak Troian sartu zirela, zurezko zaldi baten barruan. Troiako zaldiaren kondaira, Greziar mitologiako mito ospetsuenetako bada, baina ez bakarra. Milaka urte pasa dira, eta oraindik liluratuta jarraitzen dugu antzinako Greziako kulturari dagozkion mito eta elezarrekin, bere jainko eta heroiekin, beraien erritualekin, eta nola ez, artearekin. It stopped and I was in the darkness, so darkness I became. Ondo baino hobeto ezagutzen ditugu kondaira hauek. Jatorriz, zibilizazio mizenastar eta minoikoen garaian ahozko tradizio poetiko batean zabaldu ziren arren, greziar literaturak erreferentzia ugari eskaintzen dizkigulako. Homeroren Iliada eta Odisea, Hesiodoren Teogonia, Plutarkoren testuak. In the shadow of your Eta hain ondo ezagutzen ditugunez, musikaren inspirazio iturri bihurtu dira. Greziako mitoak hartu eta abesti asko idatzi dituzte sortzaileek. Gaurkoan adibide batzuk topatu ditugu, baina zuen ekarpenak entzuta gustatuko litzaiguke, beraz idatzi txatean edo WhatsAppez edo nahi duzuen moduan. So I stayed in the darkness with you.
Greziar mitologiaren arabera, Akiles Troiako gerrako heroi nagusia izan zen, eta Homeroren Iliadako gudari indartsu, azkar eta ederrena. Peleo, Mirmidonen erregearen, eta Tetis, itsas ninfa baten semea zen Akiles. Heroi hau garaitentzat jotzen zen, baina ez hilezkortzat. Izan ere, ahultasun bat zuen, bere orpoa. Akilesen zauriezintasuna azaltzeko bi bertsio daude. Batek diosku jaio zenean, bere ama Tetisek orpotik eutsi ziola eta Estigia ibaian murgildu zuela hilezkor bihurtzeko. Baina bere orpoak ez zuela inoiz urak ukitu, beste edozein hilkorrena bezain ahul geratuz. Beste bertsio baten arabera, Tetisek Ulises txikia sutondoan jarri zuen, bere gorputzaren zati hilgarriak erretzeko, eta gero aurra Ambrosia zigurtzi zuen. Harik eta Peleok aurra bere eskuetatik kendu eta orpo bat ikaztuta geratu zen arte. Hala ere, heroi handi bilakatu zen, baina Akiles altxua, itxuraz garaitezina zena, azkenean Paris printze troiarrak garaitu zuen, ezkerreko orpora zuzendutako gezi pozoitu bat jaurti baitzion. Historia horretan inspiratuta, Led Zeppelineko Robert Plantek abesti hori zuen. Hori bai, jatorri bitxia du abestiak. Izan ere, kasu honetan Greziara egindako bidaia izan zen Robert Plant inspiratu zuena, baina modu berezi xamarrean. Han izandako kotxe istripu batek Akilesen tendoiari ere egin zion, eta jakimina piztu zitzaion. Nor ote zen nire zauriari izena ematen dion Akilesura, eta horrela sortu zuen abestia. Baina, goazen beste batekin. Espazioan hortzenak ertzerik ez leiotik at, argiak bustitzen du nire ontzia, argitate ezean nigan oroimen oro, iragana bihurtzen da gardena, lurraren azala, simeldizten, arrizko uminak, plastikozko mendeo, infinitora narama, nina izulizez, planeten hautzak aizeak, zabaltzen ondean. Itzalien dogera flexoaren ondoan, irratia bihotz baten talpadak. Ni naiz Ulises abesten zuten itoiztarrek, baina nortzen Ulises? Greziar mitologiako figura nagusietako bat. Homer hori esker ezagutzen duguna, Iliada eta Odissearen protagonista delako. Lurraren azala, simeldizen, Ulises Laertes eta Antiklearen semea zen. Naiz eta beste bertsio batzuen arabera Sisifo bere benetako aitatzat hartzen den. Bere aitak errege izendatuta Ulises gentila zen jainkoekin, batez ere Zeus eta Atenea bere babesleekin. Parisek Helena baitu zuenean, Heleniarren arteko gerra hasi zen, eta Ulises guda hartako liderretako bat izan zen. Etsai asko garaitu zituen, eta paper garrantzitsua jokatu zuen Akilesen izaera kontrolatzeko. Honen heriotzaren ondoren, Ulises da bere armak hartu eta Troiako zaldiaren bilbea antolatzera pasatzen dena, bere bandoari Troiarren aurkako garaipena emango ziona. Troiako garaipen horren ondoren, beste 10 urte eman zituen Ulisesek etxera bueltan, oztopo ugari gaindituz. Eric Clapton ospetsuak, Greziara egindako bidaia baten ostean, etxera buelta horri abesti bat eskaini nahi izan zion.
eta The Tales of Brave Ulysses idatzi zuen, Krim taldean. You thought the leaden winter would bring you down forever, but you rode upon a steamer to the violence of the sun. And the colors of the sea find your eyes with trembling mermaids, and you touch the distant beaches with tales of brave Ulysses, how his naked ears were tortured. Bertan, Ulisesek itsaslamia bat topatu zuenekoa kontatzen du Claptonek. Baina heroiak alde batera utziko ditugu, eta beste izaki bat aipatuko dugu. Medusa. Medusa, greziar mitologiako gorgon batzen, hiru aizpen artean hilkorra zen bakarra. Kondairen arabera, urrezko hegalak zituena eta hilaren ordez, sugeak zituena buruan. Make you follow where the sky loves the sea, and when your fingers find her, she drowns you in her body, carving deep blue ripples in the tissues of your mind. Iturri askok diote, bere aizpek ez bezala, Medusak edertasun berezi bat zuela. Ovidio poeta erromatarraren arabera, Medusaren itxura ikaragarria Atenea jainkosaren zigor baten ondorio izan zen. Bertsio honen arabera, Medusa, jatorriz Atenearen tenpluko emakume apaiz batzena, Poseidonek bortxatu eta haurdun utzi zuen. Eta bere edertasuna hondatzeko, Ateneak, jeloskor zegoelako, suge bihurtu zituen bere hileak, eta bere aurpegia miresten zuena harri bihurtzera kondenatu zuen. Tortured by the sirens sweetly singing. Horregatik, izaki beldurgarria omen zen, eta Perseok burua moztu zion. Baina Medusa ikono feminista bezala aldarrikatzaren aldeko apostu egin genuen iaz bigarren kafean. Izan ere, emakumeok haserre gaude, Medusa bezala. Amorru hori, sistemak zapalduak eta bortxatuak izatearen neketik datorrelako. Medusa bezala, denok izan garelako patriarkatuaren biktima. Hey, hey, yeah, I Alixan libre, frutatzeko do askokin. Ez dakizu ez pasatzen zaiten azken alin. Ausardia hartuz nijo hainbeste mobidakin. Energia aldatu, esperentzez gozatu. Pentsatu, horrek egiten hau niri indartxu. Beldurrak enduta argitu zuren haigu. Eta horixe kontatzen du Aibi Tolosarrak aurten kaleratu duen Medusa diskoan. Bortxatua izan ostean bere burua sendatzeko tresna gisa erabili zuen musika Andrea Vitoriak, eta Medusa diskoaren baitan bere esperientzia kontatu du. Salaketa, ondoren etorri zen depresioa, eta pixkanaka bere ganatu duen indarra. Medusa bezala irudikatu agertzen da diskoaren azalean. Como Vegeta, el canto exótico, de negro gótico, no hablen de código, que soy el pródigo. Se cambia mi tono porque es válido. En el norte hace frío, pero este fruta cálido. Soy auténtico, como te castigo, con este látigo, bailando reggaeton. Baila, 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 con este saoco que yo a ti te traigo. Y si no tienes miedo, demuéstrame algo. Baila, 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 con este saoco que yo a ti te traigo. Greziar mitologiatik etxerainoko bidea osatu dugu, eta oraintxe etxerako bidea osatuta, hemendik Naiz Irratiaren estudio zentraletarako bidea egin behar dugu, antxe baitago, gure lankide Xabier Creuet, azken ordukoa berarekin ekartzeko. Xabier Creuet, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule, bostetako boletinarekin goaz, Emakundek sustatutako ikerketa batek erakutsi digu bigarren hezkuntzan eta unibertsitatean lantalde mistoak osatzen direnean, emakumek lankarga gehiago hartzen dutela euren gain. Aldiz, ikerketa berberak ondorioztatu du neskek beraiek ere ez dutela egiten dutena behar beste baloratzen. Berdintasun Institutuaren zuzendari Miren Elgarrestak azpimarratu du genero rolak sektore guztietara zabaltzen direla eta beharrezkoa dela hauek identifikatzea ostera ekidina ahal izateko. Txikitatik ikasi baitugu generoaren arabera dagokiguna.
Eta hori desaktibatu ahal izateko, hausnarketa bat egin behar da genero ikuspegitik konturatzeko zer nolako jarrerak ditugun eta zer nolako lanak burutzen ditugun emakume eta gizonek. Hala, talde lanetan emakumeak izaten dira apunteak hartzeaz, materiala erosteaz, aurkezpenen diseinua egiteaz, dokumentazioa biltzeaz eta azken lana zuzentzeaz arduratzen direnak, eta batzuetan ere azaltzeko lana hartzen dutenak. Finean emakumeek proportzionalki ikasgeletan ere lan gehiago egiten dute gizonek baino, orokorrean. Beste ildo batetik, Volkswagen Nafarroako enpresa batzordeak eta Onirtzaileen Parkeko batzordetako ordezkariek elkarretaratzea egin dute landabengo ate nagusian eta ibilgailu elektronikorako birmoldaketa prozesuan inor kanpoan ez uztea eskatzeko enpleguaren defentsan eta azten jarritzeko helburu erantziarekin, Volkswagen Nafarroako batzordeek eta Hornitzaileen Parkeak elkarretaratzea egin dute astelehen honetan batasun mezu bat helarazteko lantegiak eta hornitzaileek 2026tik aurrera estrategikoak izaten jarraitzaten exigituz. Alfredo Morales, enpresa batzordeko kideak azaldu duenez, erregai fosileko autoak ekoizten jarraitzeak elektrikoa ekoitzea arteko ziurgabetasuna usatzen lagunduko luke. Para que una pequeña cantidad podamos seguir fabricando de vehículos de combustión, que nos va a venir muy bien para amortiguar el posible impacto que pueda haber los vehículos eléctricos. Iñaki Badiola, Realeko presidente ohiari 10 urte eta 8 hilabeteko kartzela zigorra ezarri diote hainbat politikari, epailek, kazetari eta komunikabide baten aurka Twitterreko bi kontutatik modu anonimoan egindako irain eta kalumniengatik. Ez du ordea espetxean sartu beharko. Dokumentuaren arabera Badiolak 2017-2018 artean erabili zituen kontu horiek 2008an Realeko presidentea kargutik kendu kluba sartu zen hartzekodunen konkurtsoaren erruduntzat. Eta Foru Ogasunak haren aurka irekitako hainbat espedientetan sartuta egoteagatik. Orain, epaiaren arabera, Badiolak 8 kalumnia delitu jarraian ditu, integritate moralaren aurkako arauain lehiaketan publizitatea eginez, eta irain larrien beste 5 delitu, integritate moralaren aurkako delitu batekin, arauen lehiaketan publizitatea eginez. Euskal errepidetara goaz orain, eta badiruri ez dagoela inongo arazorik, inongo ez beharrik, beraz, zuekin bueltan izango gara arratsaldeko 6etan informazioaren 3. edizioarekin. Gero arte. Eskerrik asko ba, Xavier Creuet, eta esandako arratsaldeko 6etan informazio guztia, naiz irratian. Guk aurrera egingo dugu, eta aurrera egiteko bidaiatu ere egin behar dugu gainera. Nora? Eta Argentinara. Irratsaio honek bidaia saio bat dirudi, baina ez aurrera tatzera goaz ezagutzak pilatuz. Me gusta estar al lado del camino, fumando el humo mientras todo pasa. Me gusta abrir los ojos y estar vivo, tener que vérmelas con la resaca. Entonces navegar se hace preciso en barcos que se estrechen en la nada. Vivir atormentado es sentido, creo que esta sí es la parte más pesada. Ez dut herriaren aurkako erabakirik hartu esaldiarekin, Alberto Fernández, Argentinako presidenteak, iragarri du ez duela hautagaitzarik aurkeztuko urrian egingo diren hauteskunde orokorretan. Ostiralean, Twitter kontura igotako bideo batean, egindako lana goraipatu eta egin gabe utzitakoaz damutu da Fernández. Habrá que declararse un inocente o habrá que ser abyecto y desalmado. Yo ya no pertenezco a ningún ismo. Militante peronista gisa, betidanik eduki dut argi lehenengo aberria dagoela, gero mugimendua eta azkenik gizakia, esan du presidenteak. 2019ko abenduaren 23an hartu zuen Argentinako presidente kargua eta 2023ko abenduan hartuko du kargua hurrengoak. Baina nori izango da? Marcos Teinuriburuk testu inguru politikoan kokatuko gaitu. Arratsaldeon, Marcos. Aupa, egun zelan. Ba, gu nahiko ondo, baina uste dut zu hobeto zaudela, ikusi zaitut zerbait edaten hor, ez dakit... Bai, beti nire ematerekin. Bai, Bera, eguna ondo eramateko, bai. Hori da, gu ondo eta zu ondo baita ere. Hemen Argentinako politikari buruzko zure solasaldia emateko prest?
Bai, eta, bueno, eta Alberto Fernandezen erabakia ulertzeko, bueno, lehenik eta behin testu ingurua ezagutu behar dugu. Eta, bueno, zuk esan duzu, ondo nau, baina, eta gu argentiarrak beti ondo gaude, baina liberean beti txarto gaude. Badakigu bizitzen garai txarretan, orduan, ohituta gaude, baina egia da gaur egungo egora, oso larria dela. Berak aipatzen ditu bideoan egoera ekonomikoa, defizita eta pandemia eta gerra gauza asko bere legealdian eduki dituenak eta bere lana gutxi gora bera neurtzeko erabili dituenak, ezta? Bai, egia da bere gobernuan oztopo ugari izan dituela, baina askok esango lukete aitzakak direla, egia da, egon dela pandemia bat, eta gero gerra bat, eta gero, sekia bat, orduan, arazoak egon dira, bai hori egia da, baina gaur egongo egoera, nik uste dut, nik esango nuke, orain arte bizi dudan egoera txarna dela. Behintzat gogoratzen dudan egoerarik txarna dela. Alde batetik egia da, ia ez dagoela desenplegurik, langabezia tasa oso basua da, hori egia da, baina inflazioa hain altua da, gure soldatak ez dute ezertarako balio. Orduan beti orain esaten dugu langile pobreak garela, guztiok lan bat dugu edo lan bi edo lan hiru, baina hori ia zute ezertarako balio, azkenean hilabeteren amairan ordaintzen digutena, oso gutxi da, ezin dugu janaririk erosi edo luxurik erosi, orduan hori da gaur egun gogoera. Nik adibidez bi lan edo hiru lan daukat, eta ni ondo nau, baina igartzen da kaleetan egoera ez dala berdina guztiontzat, eta bai susmatzen da hori. Agian horregatik dauka Fernández presidenteak hainbesteko hau da, onespen gutxiko tasaz irakurri dugu poliarkia aholkularitza enpresak egiten dituela, ez? Hilabetero neurtzen duela jendearen onespen tasa eta Alberto Fernándezena oso baxua omen da, beraz, jendea batzuk behintzat poztuko ziren, ez? Bere bideoa ikusitakoan. Bai, irakurri nuen historiako basuena zan edo alako zozer. Eta hori egia da, egoeragatik, baina bere gobernuan berak, arazo bat izan du, nik uste dut, larriena izan dela, bera ez da lider bat. Orduan, hor egon da arazoa, ez da bere gobernuaren liderra eta ez da Argentinaren liderra ere ez, orduan, hor igarri da orain azken urtetan, bera ez da erabakiak hartzen dituena. Orduan, hori galtzen da, nik uste dut jendea konturatu dela, hortaz, eta orduan, berak ez deko zer esanik, azkenean, hori, autoritate gutxi dauka, eta orduan, azkenean bere gobernuan, bere alderdian, jendea beste leku batera joan da, orduan, orain bai, sortzen ari dira, lider berriak, batzuk bere alderdian, eta beste batzuk, beste alderditan, orduan nik uste dut orain etorriko dana hauteskundetan, oso komplikatu izango da, oso komplexua. Nik komentatu nizun orain politikan lan egiten dudala eta barrutik ikusteko aukera daukat eta esan dezaket etorriko dana oso komplexua izango dela. Nabaritzen duzu dagoeneko urduritasuna urrian izango diren hauteskunde haiei begira? Bai, hasi da urduritasuna. Ez dut Argentinako historia azalduko, horretarako programa bat behar dugu, edo bi edo hiru, baina oso simple izango dut, alde batetik dau peronismo, hori Alberto Fernández peronismoaren barruan dau, eta gero beste aldetik dau
antiperonismo, eta hor antiperonismoan sartzen dira zakitzen bat alderdi. Orduan eurek sortu dute Juntos por el Cambio, dala antiperonismoaren aldererik handiena, esate baterako, baina hori, nahazketa bat da. Azkenean hor barruan dekozu eskuineko alderdiak, eskerreko alderdiak, erdiko alderdiak eta hori diana, eta gero, bezaletik, hirugarren hirugarren alderdia orain indar handia hartzen ari dena da, eskuin muturra. Hori da larriena, baina egia da, beti krisi dagoenean, beti sortzen da olako talde bat, olako alderdi bat, eta hori Argentinan gero eta indar gehiago dauka, eta horretaz bai apurtxo bat kezkatuta gaude, baina normala da, espero dugu haiek ez irabaztea, baina Brasil ikusita, Estatu Batuak ikusita, eta hainbeste Europako herrialdeek ikusita, kontuz, egon barra gara. Indar handiagoa daukala esan duzu, baino irabazteko adina bai, edo ez? Hemen Argentinan kokteko gu balotaz, dala, bigarren vuelta edo zakitzelan, esaten den hor, eta uste dut bai gai direla balotaz horretara heltzeko. Orduan, esan dudana, 3 alderdi handiak gaude, Juntos por el Cambio dela antiperonismo, nik uste dut gaur egun hori dela handiena, gero Frente de Todos dela peronismo, eta gero La Libertad Avanza da eskuin muturrekoa. Muturra eskuinekoa, no? Orain nazketa bat dekot buruan, muturra eskuinekoa. Eskuin muturrekoa. Eskuin muturrekoa, vale. Eta zein da arazoa? Orain arazoa da antiperonismoan badaude, zenbat lider, 3-4 lider, nik egiten dut lan haietako batentzat, eta guztiek izan nahi dute presidentea. Ara, bale, beraz, etxean bertan barruan dago orain lehenengo ez dakit arazo nagusia. Bai, hori da, orduan, zein da arazoa, antiperonismoa banatzen denean, peronismoak irabazten du. Eta eurek oso argi dute hori. Euren indarra da besteak banatzea. Hau da, kanpaina besteek egiten diete. Bai, hori da. Eta azkenean, Alberto Fernándezek nik bozkatu nuen garai hartan, baina esan behar da egin duena ez dala oso ona, eta hobetzeko gauza asko dauzkala, eta nik ez nuke berriro bozkatuko, baina, agian irabaziko du, berak ez, baina bere alderdiak irabaziko du, besteek ezin dute batu edo, orduan. Euren indarra hori da, besteak banatzea, eta orain arte, ondo egiten ari dira. Lehen aipatu duzu, Marcos, Alberto Fernandezen arazotako bat zela, ez dela buruzagia, ez dela liderra, bera ez zegoela agintean. Zeinek agintzen zen? Kristinak agintzen du? Bai, hori da vicepresidentea, eta zein da arazoa. Berak ere, Kristinak ere fama txarra dauka, eta gian 2019an, hauteskundeak izan zirenean, Kristinak erabaki zuen, bera da benetako liderra, berak erabaki zuen, Alberto Fernández presidente moduan jartzea, eta bera vicepresidente moduan joatea. Eta azkenean, igartzen da ondo egin zuela, hauteskundeak irabazi zituzten, baina, klaro, hor arazoa zen, azkenean erabakitzen duena ez da presidentea, da vicepresidentea. Eta orduan, orain esaten dugu, Alberto dala marioneta bat edo titere bat, berak azkenean ez du askorik egiten, eta entzuten duzu adibidez bere prentzaurreko bat, eta da oso tipo, ez da oso argentinarra, da oso aspergarria eta motela, eta ez du ematen hemengoa denik, orduan, hor dago arazo bat. Eta aldakigu nork ordezkatuko duen? Bere alderdien barruan? Bai. Badaude aukera asko, bat da Cristina, hori nik uste dut orain
irabazteko gai den bakarra, Kristina dela, nik hori izango nuke. Eta gero badau beste bat dela Sergio Massa. Sergio Massa guk hemen da izen dugu pankeke. Zakit hori erabiltzen da, pankeke da buelta egiten dira. Bai, taloa bezala, gure taloa izango litzateke hemen. Hori da. Bai, eta guk esaten dugu Sergio Massa pankeke bat dela, ze beti buelta egiten da. Osea, batzutan peronismoren barruan dago, eta beste batzutan antiperonismoren barruan, orduan. Gaur egun bera da ministro de Ekonomia. Nik esango nuke, irabazteko aukerak dituela, zakitzen bat, baina bai, osea, posible da. Eta gero hirugarrena da Guado de Pedro, dala oso tipo aspergarri bat, baina fama ona duena, orduan agian bera da hirugarren aukera. Horiek esan bezala frente de todosen, baino Juntos por el Cambio alderdiare hor dago, eta Marcosek azaldu duen bezala arazo handi batekin, barnean gatazkak daudela, ea nork hartuko duen lidergotza? Ba, hori asko zailagoa da, ze... A ber, nik uste dut eurek badakite irabazteko aukera dutela alderdi gisa, badakite oso erraz gainera irabazi aldutela, ze azkenean pasadan gobernuak utzitako desastrearekin, osea, logikak esaten duena da, bueno, orain aldatu behar da, osea, aldatu behar da pasadan gobernuak egin duena, eta bueno, orduan, hain erraz dau aukera hau, claro, guztiek esan nahi dute presidentea. Orduan, badaude liderazko. Bata da, eta nik uste dute indar gehiena daukana da Horacio Rodríguez Larreta, gaur egun dela Buenos Aires hiriko jefe de gobierno esaten dena. Gobernu burua, bai? Bai, hori da. Hori da bat. Bestea da Patricia Bullrich, dala, ezakit zelan azaldu, baina ezakit zein kargu duen berak, baina bera da, bueno, eskuinean da, askoz eskuinerantz. Gero nire kandidatu, oza, nik egiten duelan, Gerardo Morales entzat, bera da Jujuy provintziako gobernadorea. Bera da radikal. Eta radikal, ez da erradikala, da justo guztiz kontrakoa. Horiek dira erdikoak, oso erdikoak. Ez dute inorrekin talka egiten, oso legea jarraitzen dute, eta bueno, berak nik uste dute, bueno, ez duela irabazteko aukerarik. Ara, Marcos, baina beraren lan egiten baduzu, esan beharko duzu baiet. Ez, a ber, nik lan egiten dut, lan egin behar dut, baina... baina nik uste dut gaur egun argi dauela irabaziko duena Buenos Airesekoa izango dela. Oso herri zentralista gara, osea, ia botere edo gauzak ia guztiak Buenos Airesen dauz, eta nik uste dut aurten argi dauela Buenos Aireseko hautagai batek irabaziko duela. Tamalez, nik uste dut herria askoz federalista izan behar dela, baina, bueno, tokatzen zaiguna. Irakurtzen ari naiz hemen, gaur bertan atera dute beste txosten bat, jakiteko zein hautagaiek duten irudi positiboa, ezta? Eta Rodríguez Larreta da, irudien artean baikorrena duena, 49%. Eta gero jartzen du Javier Mileik jarraitzen 49%arekin irudi positiboa duela. Zer iritzi duzu hori buruz? Hori, nik ezin dut zinezti, lokura bat da, eta nik komunikatzaile moduan nik gustatuko litzateke jakitea zergatik, edo nola lortzen duen tasa hori. Adibidez atzo piztu nuen telebista futbol ikusteko, baina justo bera zegoen hor elkarrizketa bat ematen,
lokura bat da, osea, berak ezin du hitz egin, osea, ezin du, eztabaidatu beti oihuka dau, eta, nazkagarria da, osea, hori da ateratzen zaidan hitza, bueno, bera da, eskuin muturreko hautagaia, eta proposatzen dituen gauzak azkarrek dira, orduan. Nik ulertzen dut, alde batetik jendea, zelan da, nekatuta dauela, ez da? Osea, politikaz, eta politikariez orokorrean. Eta berak teorian proposatzen duena da politikatik kanpoko aukera bat. Osea, gezurra da. Osea, azkenean, bere politikaria da. Eta bere alderdian dauzenak politikariak dira, bai. Berak erabiltzen du hitz bat, dala la kasta. La kasta da, orain dela, zagitzen bat urte, politikan dauden politikariak. Eta berak kritikatzen du, horiek direla la kasta, eta politikan daudela hori bakarrik dirua lortzeko edo dirua lapurtzeko, eta berak esaten du, bera ez dala la kasta. La kasta dira besteak, baina bera ez ezakitzargatik, bera bebai egon da politikan orduan. Ze bitxia, hemen kasta hitzak duela urte batzuk baita sekulako arrakasta dukizuelako Podemos alderdiak erabiltzen zuelako, baina kasu honetan zen ezkertiarrak eskuindarrak izendatzeko erabiltzen zena, oda ezkertiarrak esaten zuten, eskuindarrak eta hori urte luzez politikan egon direnak kasta direla. Ze bitxia iruditzen zaidan orain kasta hitza hori beste batzuen ahotan entzutea. Bai, hori oso kuriosa da, eta askotan Espainiako politika eta Argentinako politika dira aldrebezak dira, hemen izkuina dana horre eskerra dela, eta hori bitxea da, bai? Baina, bueno, tipo hau Javier Milei, hori, Holanda, burutik txarto dau, hori igertzen da, eta esaten dituen gauzak, adibidez, berak beste termino bat erabiltzen du, zurdo empobrecedor. Hori da bere lema. Orduan, berarentzat mundu guztia da ezkertiarra. Bera izan ezik, bera da aukera bakarra. Baina, bueno, ulertzen dute hori, tasa positibo hori, hori, politikatik kanpoko aukera bat eskaintzen duelako. Gero ikusi dugu, hirugarren aukera bezala oso parekatuta daudela zuk aipatu duzun Patricia Bullrich eta Maria Eugenia Vidal. Biak eguneko 35 bateko onarpen tasarekin. Albiste txarrak, bai. Maria Eugenia Vidal izan zen Buenos Aireseko gobernadore goia, orain dela urte. Niri ezari gustatzen. Eta Patricia Bullrich, esan dudana, berak azalduko bote azkar, Juntos por el Cambio zen, antiperonismoan, bi taldetan banatzen dira. Batak dira palomas eta besteak halkones. Palomak dira erdikoak, esate baterako, eta halkones dira eskuinekoak. Orduan, Patricia Bullrichek Javier Mileierekin joan nahi du hauteskundetara. Eta bestaldean dau Horacio Rodríguez Larreta eta Gerardo Morales nire hautagaia, eta horiek dira erdikoak edo esate baterako erdikoak ez dira erdikoak, baina orduan hori da, Vidal eta Bullrich dira eskuinekoak, ez dira eskuin muturrekoak, baina ia. Orduan, baina, bueno, nik uste dute hori ikusita argi dauela urrian olako kandidatu batek irabaziko duela. Espero dut ezetz, baina gauzak ikusita eta gure egoera kontuan hartuta ematen du hori gertatuko dela. Algo ocurrirá, tengo la sensación, una carta marcada, un buen signo del sol. Nada es para siempre. Hauxe da egoera orduan Argentinan, hauteskundei begira, zerbait aztu dugu, Marcos, horrela aipatu beharrekoa?
Ez, baina, bueno, hau aldatuko da egunero, orduan egin beharko dugu aurreragoan beste zaio bat hau dana saltzeko, agian hau dana buelta egin du, eta bueno, ezakigu gaur egun, egunero jarraitu behar da kontua, eta bueno, ikusiko du datorren astean, edo datorren asteetan, nik uste gutxa hasiko dela konpontzen alderdien egoera, zentzurretan, dinote, liderrak sortuko dira, eta bueno, argiago izango dugu nor izango dela hautagaia zein alderdirentzat, baina hori, itxaron behar dugu. Jarraituko dugu harremanetan beti bezala, Markos Tedin Uribururekin, izan ere esan bezala urrian dira hauteskundeak, gauzak asko mugituko dira, hauteskundeen aurreko hilabeteak oso interesgarriak izaten dira, denetarik gertatu daiteke, beraz, hori, harremanetan jarraituko dugu Markos Tedinekin Argentinako egoera hitz egiteko, eta baita beste kontuetaz, adibidez, musikaz pasa den astean bezala. Bai, mesedez. Asko zalaiagoa. Dena ez adila politika izan. Besarkada bat hemendik Markos, eta jarraitu egunarekin, oraindik ordu asko geratzen zaizkio eta zure egunari. Bai. Lan asko, así que bai. Hurrengora arte, Markos, guk jarraitu egin behar dugu, baino bitartean abestitxo bat jarriko dizuegu. 80 hamarkadako Argentinatik ekarritakoa. Fascistoide con olor a represión general sin uniforme, Boris Karloff es mejor. Sos el mono relojero, te compraste el reloj. Si vos no podés dormirte, porque voy a dormir yo. Ándate a dormir vos, yo quiero estar de la cabeza, poder tomarme una cerveza, emborrachar mi corazón, déjate de joder, si está más duro que una mesa, pero yo estoy de la cabeza, somos los dueños del reloj, somos los dueños del reloj, somos los dueños del reloj. Arratsaldeko 5:29 minutu ditugu, aurrera egin behar dugu, Laister gaurko gure urrengo gonbidatu aurkeztu behar dizugu, baina horren aurretik zuekin jolasean ere jarri nahi dugu. Jolasean edo ez da oso zaila eskatuko dizueguna, baina... Baina ez da jolasea, oso serioa da, Zuri buruzko apunteak paper zurbilen batzutan arratxe euritxu batean. Izan ere, Einaute Lorritak Bilboko Arriaga Antzokian, aste honetan, hilaren 27 eskainiko duen kontzerturako sarrera bikoitza eta disko bat zozkatu nahi ditugu zuen artean, eta parte hartzeko egin behar duzuena nahiko erresa da, mezua helarazi, esanez, aizue, nik ostegunean gustora ikusiko nuke Einaut, eta horrekin batera, sorte hon opa dizugu. Askoz gehiago egin beharrik. Baina mezua 6-lau-lau, 6-irubi, 9-9 zenbakira bota behar duzue. 6-lau-lau, 6-irubi, 9-9 bota WhatsAppa, eta esan, kaixo, Amaia naiz, Amaia eta zuen abizena, eta esan, nik nahi dut, erortik aurrea lehenguan esan genizuen. Mezuen originaltasunak akaso lagunduko duela, pixkate, ez dakit, esaten badiozue Iker Gurrutxaga lankidari, Iker, eske, entrevistak egiten dituzunek. Horrek igual lagunduko du. Egia esan behar dugu. Hori nahi dugu, baina gero zuzketa egingo da parte hartzaile guztien artean. Eta, horixe. Ez baino legearen izenean, inigo. Legeak behartzen gaitu. Zuen miseria. Horrela, zorroztasun
legeak behartzen etiko batera, egia da. Bueno. Argentinara joan zarete politika hitz egitera eta politikari diskursoarekin itzuli zarete, hau, ez dago gure eskutan, si tú sabes lo que te digo. Bueno, kontua, bai, bota mezua. Ei, nik nahi dut, unga mezua bota. Ez, politiagoa, no lehengo dugu. Politiagoa, vale. Bueno, kontua da. Txorra da galde bat erotita. Baietz, idatzi, esan joan nahi duzuela, parte hartu nahi duzuela, eta osteguneko informazioaren ariaren bigarren saioan, goizean zer, jakingo du norden irabazlea. 6-4-6-2, bederatzi laura, bota WhatsAppa, eta ostegunean akaso, Bilboko Harria Gantzokien izango zara, gaina hotel horrita ikusten. Zutaz letrak idazteko, zutaz kantak egiteko, duratu nintzen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Stonewallen gertatutako istiluek LGTBIQ+ kolektiboaren borrokarako bide ireki zuten, eta ordutik gaur egunera arte lanean jarraitzen dute munduko txoko guztietan kolektiboaren egoera hobetzearen alde. Ez balitz borroka hura aurrera eraman, gaur egun oraindik sexu bereko ezkontzak ez lirak emango, trans pertsonentzako hormonazio programak ez lirateke egongo, edota historian atzerago joan da, kolektibokoa izateagatik kartzela zigorrak jasan beharko lituzkete. Naiz eta oraindik asko geratzen den egiteko, Euskal Herrian egoera horiek hobera doaz, eta bide horretan lanean jarraitzeko garrantzitsua da erreferenteak izatea. Kolektiboko jende askonentzat Lady Gaga izan da Born This Way abestiarekin erreferente nagusia, eta gaurko gonbidatuarentzat ere hala da. Zu ez zara bakarra. Eneko Garzia Jaurena bezala ezagutzen dute batzuek, beste batzuek Albina Stardust bezala, baina ziur nago askorentzat bera ere referente bilakatu dela. Beste hainbat hitzen artean ez bitarrak ere deskribatzen dueneko, eta euskal drag artista da Albina. Bi mundu daude pertsona berean, eta biek egiten dute bakoitzak bere modura kolektiboaren aldeko borroka. Bere bi munduen inguruan arituko gara gaur berekin, eta Euskal Herriaren kolektiboaren egoera zein den ere aztertuko dugu. Beraz, ongi etorri bigarren kafera, Eneko Garzia edota Albina Stardust. Ai, ama, que maravilla, mila esker. Zarrera polita. Ai, pizten ez. Arratxaldeon, bai. Que maravilla. Bueno, lehenik eta behin, une honetan nola nahiago dezu, Eneko, Albina? Nahi duzun bezala, cariño. Vale. Nahi dugut Albina, ze gero bestela montatuta nagoenean deitzen didazu Eneko, eta da super itxusia. Vale. Nahi dugut Albina baino berdin. Vale, bai. Bueno, pixkat denek kokatzea aldera, aipatu dut ez bitar moduan identifikatzen duzula zure burua, baina bada jende asko oraindik ere ez bitartasuna ez duena ulertzen, orduan pixka bat azalteriko bazenu. Txika, pues ateratzea kalera jende hori. Daia kalera jende hori. Daia kalera hori da, bai. Eta entzutea pixka bat gehiago, bai irratia dibezora garria dela. Baina begira, pertsona ez bitarra gara, ez gizon, ez emakume, garen pertsonak.
eta jazta. Horren barruan beste identitate asko daude, edo, bueno, bere identitatea bizitzeko modu ezberdinak daude, baina hola funtsan hori da, ez garanak ez gizon, ez emakume. Zer beti esaten dugu ez, identifikatzen naiz, ez bitar bezala, duzuk esan duzu ez bitar bezala identifikatzen zara, eta hala da, baina beti esaten dugu, identifikatu, eta, pues, ba naiz, ez bitarra, jazta, ez dago gehiagorik, ez dugu bertxana bat esaten zu, emakume bezala, identifikatzen zara, pues, emakumea da, gizona da, pues, nire ez bitarra naiz, eske bestela badirudi, guk aukeratzen dugula, edo, ez, edo guk erabakitzen dugula, eta, bueno, pues, modu batean, ba, izan daiteke ez, identitate politiko bat, eta baina eske gu hau gara, eta listo. Bueno, eskertzen detegia da olako zuzenketak, ze beti hizkuntzak... Ez dago gaizki, ez zuzenketa bat baino, da, ikusteko hori, ez nola betzaten duguna, identifikatzen da ez dakit nola, eta da, como, bai, baina joe, aldatu dezagun ja diskursoa, ez, pues bada, eta jazta, listo. Bai, horregatik, hizkuntzak asko egiten duela, eta agian kontu zibili berdela ere, nola hitz egiten diren gauzak. Bai, galdetu nahi nizula, bai dala kontzeptu nahiko berria edo ezbitartasuna, edo, bueno... Guretzat bai. Baina oroko, ezbitartasuna da, vamos, gizakia bezain zarra, betidanik egon dira eta beste kultura askotan betidanik egon dira beste identitate batzuk, ez direnak ez gizonet emakume, lo que pasa que hemen, pues, Europan eta, pues, duela gutxi hasi gara, honi buruz hitz egiten, baina betidanik egon dira. Eta zuretzat buru hauste handiak ekarri zizkizun gai bat izan zen, bueno, ezbitar moduan, ezbitarra zehala jakite hori? Me encanta. Bai, ze, azkenan, ni beti, prozesu bat izan da, ez? Eta ni banekien, nire esan ziaten gizona nintzela, eta ni ez nintzen gizon bezala identifikatzen, ez nire burua gizon bezala identifikatzen, esaten nun, nor naiz, ez? Ordan planteatu nuen askotan emakume transa nintzen edo ez? Baina, claro, ni txikitan ulertzen nuen, inork ez zian hau azaldu, baina nik ulertzen nuen emakume transa izateko alua izan bartzen nuena, ez? Eta zirurgia bat egin bartzen nula, eta aldatu bartzen nula, eta ni ez nuen nahi. Ni gustoran egon nire gorputzakien, baina, pues, nibarekin ez nintzera gizona. Eta hor da jasen nintzen, pues, nor naiz, edo, duda asko. Eta dragak lagundu ez zidan, eta dragari esker ezagutu nuen queer teoria, eta, pues, beste informazio asko, eta hori esker izen bat jarri nion nire identitateari. Irakurri dedanaren arabera, drag mundua edo, interesatzen nuen lehenagotik, baina bai, jogurina borobak eukizuela garrantzia zure bizitzan, ez da? Referente maksimoa. Hemen egon nintzen berarekin behin tolosan, eta eske, jogurina da marabila bat. Jogurinak egin duena, jogurinak eta beste drag artista batzuk, ez da bakarra, baina ni jogurina ezagutu nuen, eta jogurinak egin duena Euskal Herri mailan. Hori da, gurean akaso aurrekari izan zelako, ez? Total. Berak ireki dizkigu ate guztiak. Berak eta beste batzuk, baina, nire kasuan berak. Eta sarrera maila aipatu etela erreferenteen beharra, jogurina zuretzat izan zen moduan, beharrezkoa da ez, gaur egun oraindik ere erreferenteak izatea eta sortzea agian. Total. Erreferenteak egon gara leku guztietan. Baina, eske erreferente izan daiteke zure bizilaguna, izan daiteke zure ama, edo izan daiteke edonor. Egia da, pues, polita dela ez, edo mainstream bihurtzea edo olako referente bat mundu guztiak ikusteko. Igual, ez dakit Euskal Herriko herri txiki batean igual ez dago, edo segurazki badago, baina igual ez dugu ezagutzen, ez? Pertsona ez bitar bat edo, hau badakigu transa dela edo ez dakiz ez. Horregatik beharrezkoa da, aukera guztiak ezagutzea, eta hortan ere hezkuntza, erreferenteak garrantzitsuak dira, baina hezkuntza ere garrantzitsua da. Erakutsi behar ditugulako, ez dut aukera esan nahi, baina, identitate ezberdinak daudela eta guztiak ongi daudela. Eta gero ere uste dut garrantzitsua dela, erreferenteak izatea, baina ezagutzea ere historio politak. Ze beti hitz egiten dugun, edo askotan hitz egiten dugunan LGBT komunitateari buruz, edo da, ze gaizki pasa duen, edo ze gaizki pasa zuen txikia zenean, edo zema sufritu duen. Eta hori da, erakutsi behar den errealitate bat, zehala da, baina baitu gure historio politak, bat dugu jende zoriontxua ere, zoriontxuak ere izan gaitezke LGBT izan da. Hori ere erakutsi behar dugu. Nik, bai galdetu nahi nizula, zure, hasierara edo joanez, nola iristen den draga zuregana eta, gero pixkanaka nola sartzen zean bertan. Nik beti esaten dut, ni travesti jaio nintzela.
Osea, ni travesti jaio nintzen, eske ni banekien zerbait baneukala, ez? Ni jantzen nuen nire aizparen gona bat, eta nire maren takoiak, eta egiten nien showa nire familiari. Lady Mermelada bestia, ateratzen nintzen, hola, pom! Sofatik eta egiten nien showa. Hola, ni banekien hor, pues, zerbait bat zegoela, ez? Baina gero, institutoan, pues, izan barzarela supernormatiboa, eta superhetero, eta, pues, hau den hautzen nuen, eta fuera. Gero joan nintzenean Gasteizera, unibertsitatera, ja, pues, niri berria, dena berria, eta ja ezagutzen nuen Divine, eta RuPaul's Drag Race, eta beste erreferente batzuk, eta dan esan nuen, pues, nik ere nahi dut. Eta zin nintzen AliExpressen makillaje supermerkea erosten, eta probatzen, eta experimentatzen, eta bar, eta nik galdetzen nion ere buruari, zergatik sentitzen naiz, hain aldunduta 10 euroko hilorde batekin, eta takoi batzuekin. Eta hor jo hasi zen nire identitate prozesua, ez? Eta dragan hori nintzen, nire etxean, eta gero ja, pues orai arte, cariño. Eta nola ateratzen da bat etxetik, edo ikuskizunak ematera, edo kalera bertara aldaketa hori nola hasten da ematen? Begira, nire kasuan, eta ez dut kasu gehienetan ala dela, komunitateari esker. Nire kasuan, Iruñean, Donatella Mani aterazen behin, Donatella Mani da Iruñeko drag zoragarri bat, eta bera aterazen behin arrotasunaren egunan bakarrik. Bera bakarrik, osea, eske, super ausarta da. Eta bera aterazen, urrengo urtean aterazen Susi-Pusi, urrengoan atera nintzen ni, eta atera nintzen lehenengo egunean, egin zen Iruñan LGBT festa bat, eta hori barzen jogurina boroba eta bar, eta nila egiten nuen nire etxean, eta ditu nioen Donatelari, en plan, ez dakit zein, ez dakit Albina bezala joan, edo ez, eta bera esan zian, eta hori nire etxera, makillatzen gara elkarrekin, goazen elkarrekin, azkenan bakarrik montatzea, gero bilabesa hartzea, eta Iruñara joatea, eta dena, zaila da, baina bera esan zian, goazen elkarrekin, eta ingo dugu elkarrekin, eta hori da ustez garrantzitsuena. Elkarrekin egitea, eta drag komunitate hori sortzea, eta Iruñan adibidez, sortu dugu drag komunitate hori. Eta, aurtero ateratzen dira travesti berriak, eta beti dira ongi etorriak. Aipatu ez zuentxe bertan, komunitatea bera garrantzitsua dela. Nola dago gaur egun Euskal Herrian komunitate hori sortzeko gizartea prest dago? Gizartea zakit prest dagoen guztiz, baina orokera zago nuke baietz. Interes handia dago drag munduarekiko, eta modu horren batean esan da, pixka bat modan gaude ez, edo augean gaude, osea, etorri denean Espainiara Drag Race, eta bar, eta piztu da ez, interes hori, eta orduan, hemen Euskal Herrian ere, piztu da interes hori edo ez, eta gero eta gehiago gara, eta gero eta, etorri jendea, etorri gara ez, batzuk ideia berriekin, eta oraindik ere batuzte gazteagoak, ideia berriagoekin, eta gauza berriekin, eta da, zoragarria benetan. Ikusi detenez, Zeit Festen elkartu zineten, zenbat zineten? 10 beste elkartu ginen. Wow. Eta gutxi izan ziren, 10, ez? Osea, eske gara askoz gehiago. Eta nola joan zen ikusi dituten bideoetan behintzat, publikoa guztiz zuekin zenuten. Hombre, eta hala izan zen. Egia esan, marabila bat izan ginen, nik sentitzen dut, baina marabila izan ginen, eta oso bai, oso polita. Nei, bai ikusi, ez dakit norbaitek ez duen ikusi edo, bideoetan ikusten denagatikan ikusten dira oso drag ezberdinak, eta ikusten da ere euskal kulturarekin ginoak, eta bai fandangotan inanin bat dantzatzen drag batzuk, eta alderdi ezberdin asko eukiditzake drag munduak, ez? Draga eski da oso pertsonala. Osea, ezin dugu draga modu batean definitu, ezin dugu esan dela hau egitea edo hau ez egitea. Eske dragak ez dauka mugarik. Osea, dragan dena sartu daiteke. Ordan sartu daiteke, Lady Gagaren abesti bat egitea, edo sartu daiteke, fandango bat. Eske, edazen gauza, eske dena zoragarria. Eta adibidez, nik egin nuen ikurrinaren bodia, ze eske erakutzen nion munduari Euskal Herria ere dela supertravestia. Noski baietz, eta euskal kultura ere supertravestia da. Nik bai, drag mundua LGTB komunidadekin oso lotutako mundua da, guztiz, erabat. Gaur egun Euskal Herrian egoera hobetzen doala esan dut leno, hala da edo, hori ikusten dugu agian komunidadea gertu dugunok. Claro, a ber,
nik esango nuke baietz, aurrera pausoak eman dira eta ematen dira. Oraindik ere lan handia dago eta oraindik ere jendea saiatzen da pauso horiek gelditzen, pues noski baietz, baina bueno, pues hor jarraituko dugu, azkenean borroka bat dela esaten dugunean, zerbaitengatik esaten dugu borroka bat dela. Eta borroka hori, bai aipatu dezun gelditzen ari diren pertsona horiekiko dagoela, baina batzutan kolektibo barruan ere gertatzen da, ezta? Bai, kolektiboko jendeak oraindik ere asko ikasi behar du. Kolektibokoa izatea ez dizu kentzen. Oraindik ere homofobo bat, edo lumafobo bat, edo dena delakoa izatea, edo transfobo bat, transfobia pila ikusten dugu kolektiboaren barruan adibidez. Baina, bueno, ez gara perfektoak, eta hortan ari gara, ez? Eta, barkatu, nola ematen zaio erantzun bat LGTB komunitatean dagoen pertsona, kolektibokoa den pertsona bati, baina, adibidez esan dezuna, transfoboa den pertsona bati? Pues, cariño, ez izure burua, eski hori da garrantzitsuena, ez izure burua, eta hala esango dute, gizon homosexual txuri asko ezkondu daitezke eta uste dute munduko eskubide guztiak ja ditugula, eta hori da hala. Orduan, begiratu, LGBT komunitatekoa izan da, ez dizu privilegio batzuk kentzen edo, gizona zara eta horrek privilegio batzuk ematen dizkizu, txuria zara eta horrek privilegio batzuk ematen dizkizu, orduan, ikasi behar dugu, non gauden, ez? Ez du esan nahi, LGBT komunitatekoa naiz, orduan, naiz super oprimituta eta munduko oprimituena, cariño. Begiratu behar dugu. Eta zuere opresioaren parte izan zaitezke. Duela gutxi norbaitekin honi inguruan hitz egin dugu, ez? Eta gestazio subrogatuak ere erakutsi digu hori, ez da? Kapitalismoaren baitan oprimitu eta opresore izan zaitezkela, eta hori ez dela galdu behar, ez? Total. Orduan, nik esango nioke, ulertzea zergatik izaten dugun LGBT komunitatea. LGBTIQ+, komunitatea, ze komunitate bat gara. Orduan, guztion alde begiratu behar dugu. Zuk baituzu zure privilegiatu zure eskubidak, ongi, baino kolektiboko mundu guztiak ez. Orduan, guazen guztiona lortzera. Hemen aipatu digu Gorka Santestebanek, jogurina erreferente nire laguna eta gora euskal travestitasuna. Gorka, noski, baina hori lotuta, zuk ere aipatu duzu, ez, Albina, zuretzat bidea kolektiboak berak eman zuela, ez, eta hortik erreferenten balioa, kolektiboaren balioa, eta ia biak, ez, uste dut azken galderen erantzuna ikusita, ez dela gauza bera, kolektibo hor dago, baina gero norberak erreferente batzuk ere, akaso nominalak kasi, ez zuretzat jogurina izan ote ziteken bezala, behar direla, ez da norberak ere bere bide hori topatzeko. Total. Eta azkenan sarea ere sortu behar dugu, ez? Eta zagutu behar dugu elkar, eta lan egin behar dugu elkar, zerbait lortzeko, ez? Azkenan travesti bakarrak, edo 20 travestik lortu ezaketena, pues ez da berdina. Ordain ustez garrantzitsua da. Garrantzitsua, baina mundu guztian, ez? Azkenan futbolean hasten den pertsona bat, pues izango ditu referente futbolista batzuk, ez? Bat dragen munduan berdina, eta leku guztietan, pues berdina. Garrantzitsua da, eta lertu behar dugu hori, referenteak ez direla izan behar famatuak edo oso handiak referente izan daiteke, pues zuek zarete referenteak segurazki ere, cariño. Bolilla. Pixkat izango gara, pixkat. Norbaitentzat. Segura baietz. Erreferente izate horretatikan, Albina asko ikusi dugu bibazuek programan, ahots hori ematea garrantzitsua izango zen zuretzat, ez da? Hombre, niretzat izan da, mandidaten aukerarik, ez dakit handiena, baina handienetarikoa, bai, dudarik gabe. Niretzat oso guai, olako programa batean, travesti bat egotea, eta gainera ez egiteko komedia, oso ongi dago, gora payaso bat izatea, mesedez eta favorez. Baina beti badirudi ez, travestiak izan margarela payasoak eta komedia eta jaja. Baina beti ez, guk ere hitz egin dezakegu gauza garrantzitsuei buruz, eta mezuak ere biala ditzazkegu, eta ez dezakegu ez, nik nire sekzioarekin pixkat egitu dena da, etxean dagoen jendeari zerbait irakatsi moduren batean. Bai, eta, dragak politika ere badakarrela, ez da? Draga beti da politika. Dena da politika, ez. Baina draga bereziki, bai, bada... Eta bai aipatu ez dula ere, hezkuntza aldetikan jun nahi nun pixka bat, hezkuntza garrantzitsua da, datozenek ez indarkeria horiek berriz errepikatzeko, nola ezten da pertsona bat horrelako gizarte batean,
hainbeste aukera edo, bueno, aipatu ez aukera ez erabiltza, baino badaudela esateko. Bai, pues a ver, pues zaila da. Ez, baina pues saiatu beharko gara. Azken ustez, gaur egun oso garrantzitsua dere gurasoak eztea eta gurasoek ere gauza asko ikastea. Ze, bueno, askotan, pues ni badakit ikastetxeetan saiatzen direla, gauza berriak irakasten eta generari buruz hitz egiten, eta sexualitazio buruz hitz egiten, eta gauza askori buruz hitz egiten, baina, karo, irakasleak esaten dizuna, gero etxean ez bada errepikatzen, eta gero etxean mezuak kontrakoa bada, pues nori ingo diozu kasu, ez, azkenean. Nik gauza bat esango dut, nire ustez ez da hain zaila. Ez da hain zaila, oza, azken mezua oso simplea da. Baina gero, pues jendea komplikatzen da gehiegi. Que me angustia, que me agobia, te imaginas un mundo. Bueno, oain entzuten dugun abestia Jogurinan No Más Plumofobia abestia da, baina, bueno, zuk ere Jogurinarekin hasieran jarri dugun beste abesti bat sortu zenun, tuli-tuli izena zula. Iruñan erabiltzen zen termino bat zuen ganatu zenuten, ez da? Bai. Esan nahi du. Kontatu ziguten, Iruña, 80. hamarkadan abitzen zutela tuli-tuli hitza, pues mariken arteko ligoteoa edo izendatzeko, ez? Orduan ziren plan, guazen taberna hortara dagoela hor tuli-tuli. Edo, hauen artean badago tuli-tuli. Orduan, osatu iztegun pila bat, ze azkenan hori izan da, komunitatea aurrera egiteko izan zuten, segurtasun kode bat, ez? Beste hitz asko egon dira eta beste gauza asko egon dira, baina, bueno, justu Iruñan hori erabiltzen zuten ez, politero ditu zitzaigun. Eta, erabili nahi genuen, azkenan tuli-tulia esan nahi zulako askatasuna, ez? Edo, pues, libre izateko leku bat izendatzeko, orduan, erakutsi nahi dugu munduari mundua dela tuli-tulia egiteko lekua. Bueno, nik leku askotan entzun dut jarrita abestia eta esan berdet jende askok oso ondo hartutako abestia dela, baina egia da, hain entzuten egeanak badaukala ere beste mezu bat eta gian da beste aldarrikapen mota bat, ezta? Ze plumofobiaren aldarrikapena handia da, jende askok egiten du plumaren aurkako aldarrikapen hori. Ez gaur egun oso ohikoa da, osea, normalizatuta dago jendeak ez esatea lumagatik. Eta badirudi norma dela, eta onartu behar dugula, eta listo. Ez nire izte gustatzen, amore, begiratu zergatik ez. Osea, luma, osea, eski flipantea da. Osea, luma da askatasuna, luma da nire bezala izatea. Nola zizu gustatuko, kariño, nik ez dut ulertzen. Eta zuk noizbait sentitu dezu plumofobia hori? Total, pila bat, ligatzerakoan pila bat. Pila bat, osea, jendeak askostan enteratzen dira handera gazarela edo da, nire, hau ez, edo igual, sekretuan, bestela. Orduan, bai, hori gertatzen da, eta ez travestiokien bakarrik, osea, eske luma daukan edozein pertsonekin, emakume, gizon, ezbitar edozeinekin. Uste baino batzuetan iruditzen zaitez, itxiagoak garela zentzu horretan, ez? Bai, nik noski ez dudala arazorik ez egit LGTBQ plus komunitatearekin, baino hori exageratua dan, ez? Total, eta asko esaten dute, niri horrek ez nao, zendaiz horrekin, esaten da, non representa. Na ordezkatzen. Oso ongi. Hori esaten dute askotzan, baina nola ez kariño, osea, pertsona aske bat, bueno, ez dik ez dut ulertzen, jende dago txoratuta, azkenan, Osea, erraxa da ulertzeko, ez? Jendea norma batean sartu nahi du, eta jendea normatiboa izan nahi du, eta hori ez da, ez indiegu errua bota, ez? Baina, bueno, ulertu behar dugu ere, kolektibokoa zara, ez zuk diskriminatzea, badauka doble pekao. Duela urte gutxi, urtezarreko, baina hemen erratian kontatu nuen, ez da inbeste denbora izango, bizpairu gabonetako urtezarreko afari bat monopolizatu zuen, konversazio hortara guantzan, nila sutu nintzen. Ni naiz homofoboa, baino ez da berdina hau edo hau. Luma duen edo luma ez duen pertsona homosexual bat. Oraindik. Eta konversazio hori gerora errepikatu zait beste inguru batzutan gertatzen da oraindik. Beraz, ez gara homofobak, baino luma. Edo ez gara homofobak, baino gehi eta marikaren artean desberdintasunak egiten ditugu. Hori da, bai. Claro. Gauza bat da guk egitea. Guk ere egiten dugu, baina beste gauza bat da kolektiboko jendeak egiten duenean. Eta bai, askotan egiten dut horregatik, nire berin zaitorekin zauden oean, baina berin zaizu ere nolakoa naizen kalean. Aizu, promozion pixkatingo dugu? Kamiseta
Ikusi dut. Kariño, Eta, karo. hitz egin Instagrametik, baitut kamiseta zaragarriak, 10 eurotan nire show guztietara eramaten ditut, superpolitak, mesedez erosi. Hori da, bez? Aprobetxatu behar genuen tarte hau egiteko promo pixka bat. Eta bueno, eta entzuteko bere abestiak ere ez da, ze oain entzungo deguna Mirame izeneko abestia da. Espero dut euskera remix. Leno jarri dugu eta orain bestearen bila joan naiz, ondo? Bai, oso ondo. Bai, bestela garaiz gara, Hemen DJ. Me decían que horror, esa no soy yo quien me echó esta maldición. Ahora hay un pibón, mírame qué pelucón. Si soy maricón, esa es mi bendición. Nací de la nada y soy lo... Bueno, azken galdera moduan ja 6etara iristen nahi gean, ez, bai, galdera zailtxo bat bota nahi nizula. Eta da, zein izan daitezken urrengo pausuak, bai plumofobia pixkanaka desagertarazten joateko, kolektiboa hobetzen joateko? Wow. Ez que zaila da, Ni uste da hezkuntza garrantzitsuena. Hezkuntza jendeak ulertzea zein den bere posizioa eta bere posiziotik zer egin dezaken. Momentua da ere, ahots disidenteak entzuteko, trans pertsonon ahotsak entzuteko, pertsona arraztalizatuen ahotsak entzuteko, eta bakoitzaren ahotsaren antzekoa ez dena entzuteko momentua da, nire ustez, eta hori da garrantzitsuena. Ze nik beti izaten dut, adibidez, drag tailerrak edo drag hitzaldiak egiten ditudanean, normalen etortzen dira marikak eta boierak. Pues, hombre, maravilla pura, porque dira kultura daukan jendeak. Baina adibidez, cis heterosexualak ez dira etortzen, drag hitzaldi batera. Eta haiek ere behar dute. Kolektiboko jendeak behar du. Kolektiboko parte ez den jendeak ere behar du. Guztio ikasi behar dugu. Drag hitzaldia baina berdin zaite. Edozein gairi buruzko hitzaldiak edo gaur egun badugu denetarik. Baitugu podcastak, baitugu YouTubeko bideak, baitugu programa. Eske ez duenak jakin nahi da, ez duelako nahi. Ze informazioa hor dago. Orduan, entzun behar dugu, ulertu behar dugu zen den gure posizioa eta beste realitate batzuk ezagutu eta baloratu behar ditugu. These girls changed the game, they made me free, they made me fuck. Gaga in the room, pink flamingos in the pool. Miss Madonna and Bowie to strike a pose and make you move. Ezerezetik jaio nintzen. Arratsaleko 6etarako 2 minutu falta direla Julne hasi beharko dugu Albina agurtzen, ezta? Da gu ere saioa agurtzen. Bai, ni hemen geldituko nintzateke berekin izketan zer iruditzen zait. Agurtu ezakegu saioa, eta bera hemen utzi gurekin. Noski, hori beste kontua da. Noski. Baina bai, iruditzen zait asko dagoela oraindik hitz egiteko gai honen inguruan, eta agian ez dela hainbeste hitz egiten, eta eskerrak eman nahi nizkizun, ona ekartzeako errealitate hau. Pues mi esker zuei plataforma hau ematagatik, eta espero dut draga ezagutzen ez zuen jendeak, orain draga pixkat gehiago ezagutzea, ez pitarrak ezagutzen ez zituen jendeak, pixkat gehiago ezagutzea, eta burua irekitzea beste identitate eta realitate asko ezagutzera eta ulertzera, ez dela zaila hau ulertzea. Hau esan da eta minutu bat falta zaigula, bigarren kafe baterako gonbidapena luzatuko digu Albinari, izan daiteke mugimenduaren inguruan aritzeko, izan daiteke bere urrengo singela gurean aurkezteko, arrazoi asko topatuko ditugu eta denak ere balekoak izango zaizkigu. Mila esker Albina. Mila esker zuei, queridas. Laizter arte, June, datorren astelener arteok. Datorren astelena jai da. Biaztetan ez zaitu ikusiko? Ematen dunez, ez? Ui, hau konpondu bat dugu, engatxatuko du numaitetik. Goiuri Zeizarandia, zu bihar arte? Bihar arte. Eta zuek entzule plazer baduzue bihar arratsaldeko 4:05 hementsi izango gara, bigarren kafean zuekin naiz, irratian orain informazioaren arirako tartea. Bai, momentu fantasiosoa amaitu da, eta harin errealitatearekin egin barru zueto poeta, askoz aspergarriago dago, askoz gustorago gabiltzamen baietz. Bueno, baina informazioa ondo dago, entzun. Keep calm and bigarren kafea.